Iraola Artetan 40 urte baino gehiagoko esperientzian liderrak desitxu eta garbiketa industrialetan. Partikular, auzo komunitate, udal eta administrazio publikoentzako garbiketa lanak egiten ditugu. Zerbitzu eskaintza zabala, odi garbiketak, putzu, hondakinen garraioa, ur lanak igerilekuak. Urteko 365 egunetan 24 orduko zerbitzua. Egun ondenei eta ongi etorriek gaurko joaldientera. Lesakako eta Gaztango akordionari taldeek elkarretaratze bat egin dugu, eta aber zuen gustoko izaten da. Mila esker tortzeagatik. Kontzertue hasi baino lehen, aipamen berezi bat nahi dugu. Zoritxarrez, duela 3 hilabete, haunitz borrokatu eta gero, gure taldekide Irune Etxeberria Gerreberek aio errantzagun. Nor zen Irune? Erranduten bezala, akordeoi taldunteko kide bat zen. Musikazale amorratua. Eta beti bere irrifarrea aurpegian zaukela. Ziur gaude gaur ere hemen gurekin dagola. Eta ziurrenik ere hor, pres gero bigarren ahotsean jartzeko hori baitzen bere lekua. Hore bat izan da, berarekin talde hau osatzea. Baita bere alaitasunaz ere gozatu izan ahal izatea. Eta zer esanik ez, bere lagunak izateko aukera izan dugunok. Mila esker Irune, horrelako lankide eta taldekide bikaina izategatik. Zauden lekuen zaudela, beti ertengin atzugun bezala zaidu zaitez. Miguel eta Sagrario, zuen alabak hemen talde honetan famili bat bazuen. Horren oroigarri argazki bat emango dizkizuegu. Beti oroin arteko lekua izaten jarraituko du. Eta landare honekin batera, erregatzen duzuen aldiro, akordio talde hontako maitasuna erregatzen duzuen seinale izanen da. Betiko gure bihotzean egonen den maitasuna. Mil esker denagatik, Sagrario eta Miguel.
cogido buena postura. Sí, es verdad que sí.
Iraola artetan 40 urte baino gehiagoko esperientzian liderrak desitxu eta garbiketa industrialetan. Partikular, auzo komunitate, udal eta administrazio publikoentzako garbiketa lanak egiten ditugu. Zerbitzu eskaintza zabala, odi garbiketak, putzu, hondakinen garraioa, ur lanak, igerilekuak. Urteko 365 egunetan 24 orduko zerbitzua.